ahotsa.info. Iruñeko alde zaharreko hainbat eragilek Leclerc, Capravo, Zara edo Berska bezalako katetako lapeko delegatuekin batera, gaur abenduako 21 igandearekin dendak ireki izana salatu dute. Gaurkoa Nafarroko gobernuak merkatalguneak irekitzea baimentzen dituen 10 jaiegunetatik bat da. Bueno, ba, gaurkoan elkartu gara alde zaharreko eragile ezberdinek deitu da bizieguna bospatzeko, helburu askorekin eta batez ere salatzea jaiegunetan irekitzeak langileentzako eta auzoarentzako eta jendartearentzako orokorrean dituen ondorioak eta bestetik ere pues elkartasuna adierazteko esan bezala merkatari txikiei eta gaur lanean dauden langileei eta pixka bat irudikatzeko ez gaudela konsumo eredu honen alde, ez gaudela irekiera politika honen alde eta nahi duguna dela beste konsumo eta jendarte mota bat, aisialdia bizitzeko beste modu bat eta hori badalako bizitzeko eta jaiegunak bizitzeko beste modu bat. Comprar un festivo un domingo, pues bueno, es un poco lo que queremos poner encima de la mesa hoy, que no tiene sentido, que hay muchas maneras de poder disfrutar de un festivo sin ir a comprar, ¿no? En Aldesarra, en el barrio, pues también hay comercios pequeños que están sufriendo lo que es la apertura de domingos y festivos. Y también tenemos que ver que hay otra forma de pasar el tiempo libre, de disfrutar, que no sea consumiendo, ¿no? Y hoy es, pues bueno, poner un poco la plaza, pues que nos podemos divertir, que podemos disfrutar del barrio sin tener que ir a comprar, ¿no? Ahotsa.info.